askartasun osoan murgiltzera. Azken nabil, beldur gabe anorremen, etxaientzat, nigan dena baitak hemen. Nire alak eta zure maitasunak, bat eginda, argituko dute gaurko egunak. Borrokatuta garaitu, maitasunak batzen gaitu, hemenak indartzen gaitu, baietz geu izan irabazle. Ekin jo gurera, ekin ezer nega, ta haizea lagun, egin beti aurrera. Ekin jo aurrera, ekin jo gurera, paradisuraino, askartasun osoan murgiltzera. Dragon Soul! Hurrengon arte!